Lehiakortasunaren eta komunitatearen arteko harremana hizpide izango dugu ondorengo mahai inguruan. Zeinari zentzu komunitarioaren eragina Gipuzkoako enpresen lehiakortasunean izenburua eman diogun. Orkestrako ikerlari seniorra den Miren Larreak gidatuko du mahai ingurua, eta besterik gabe berari emango diot hitza parte hartzaileak aurkezteko eta mahai ingurua martxan jartzeko. Eskerrik asko, Miren. Eskerrik asko, Itziber. Egunon, eta kaferako tartearen ondoren, poliki-poliki bigarren zati honi. Hasiera emango diogu eta hasiera mahai inguru batekin emango diogu. Goizean zehar, lehiakortasuna eta komunitatea, komunitatea eta lehiakortasuna, batak bestearekiko elkar loturetaz, aritu gera eta saiatuko gara bi kontzeptu hauen arteko zubi bat eraikitzen. Eta, nik uste dut azken atalean, amaieran ikusi dugun bezala, zubi horrek baditu bere konplexutasunak, rolak definitzearen garrantzia, nori dagokio zubi hori eraikitzea, zer da zubi horrek eskatzen digun ibilbidea, beraz, gonbidapena da denok bakoitzak geurera hausnarketa hori eramatea, baina atal honetan bai batez ere enpresen ikuspegia jaso nahi dugula. Entzun ditugu adituak, ikusi ditugu datuek zer dioten, goiza aldundiaren ikuspegia mahai gainean jarriz hasi dugu, eta momentu honetan guzti horiekin batera enpresen ikuspegia jaso nahi izan dugu. Eta horretarako gurekin ditugu Jon Ander, Arzalluz, Joseba Azurmendi eta Aritz Kanpandegi, eta bakoitzak enpresa baten ikuspegia ekarriko digu. Jon Anderrek gureak buruz hitz egingo digu, bertan berrikuntza zuzendaria zara, eta gureak ezaguna da gizarteratzea eta inklusioarekin egiten duzuen lanagatik, eta garrantzitsua ditu zaigu gai hauek sarri atera dira, goizean zehar, eta ikuspegi horretatik zuen ekarpena egitea. Aritz lankitik dator, eta lankiri buruz ere galdetuko dizu, baino Gipuzkoan eta komunitateaz ari garela kooperatiben ikuspegia ere mahai gainean jartzeko, eskatuko dizugu. Eta Joseba, Orbinoseko zuzendaria, enpresa hau orkestrak sarri landu duen ezkutuko txapeldun edo kategoria horretan sailkatu da, eta horrek esan nahi du nazioarteko nitxoren batean lidergoa dezuela. Eta goiza hasi dugu baita ere komunitatea bai, baino kontestu zabalago batetik, globalizazioa, nazioartekotzea, eta horregaitik ikuspegi hori ere mahai gaineratu izan dugu. Orduan, ikusten duzue enpresen ikuspegia, baino lotura desberdinak, ikuspegi desberdinetatik landu nahiko genukela. Eta lehenengo pausoa, pixka bat, hausnarketa honetan sartzeko izango da, oraintxe aipatu dugun horrez gain, zuen enpresei edo zuen esperientziari buruz galdetuko dizuegu, eta goizean zehar sarri atera diren bi gai, bai? Nora joan nahi dugu, esan da, garrantzitsua da nora joan nahi dugun jakitea eta horregaitik ze helburu dituzte zuen enpresek, eta baita ze balioak ere sarri aipatu dira goizean zehar, beraz horrekin egingo dugu lehendabiziko erronka bat, helburuak eta balioak zuen enpresetan. Zakit, horrela hasiko gera, Jon Ander hasi eta... Egunon, eskerrik asko gonbidapenagatik, eta gureak gure 50. gaina guk esaten dugu haindik askotan ezagutza falta dela, atzean dagoen guztia pixkatu lertzeko eta aukerak eukitzea beti ere eskertzekoa da. Gure aldetik helburuak misiotik hasita eta hor dago komunitatearekin daukagun lotura handi bat, desgaitasuna dituzten pertsonen laneratze eta gizarteratze horretan, gureak batez ere fokoa jartzen du gaina gero hoien barruan laguntza premia gehien dituzten pertsonengan, gizartean zailena daukatenen fokoa jarrita. Lehen pare bat diru aldiz atera dan inklusioa, baina modan dagoen hitz hori, gureaken barruan asko reflexionatu deguna, gai honi buruz, urte dexentetan. Eta inklusioari ere gure interpretazioa eman dioguna, ze inklusioa ere oso pertzepzio bada, azkenean jendearen pertzepzio bada, ezin da modu estandar baten neurtu zer da hau inklusioa da eta hau ez da, bakoitzak sentitzen da
gizarteak bestei bezala aukerak ematen dizkion edo ez, eta horren arabera sentitzen da inklusioa izan duen edo ez. Eta guzti hortatik hasita, gero esan dago, baina atzean enpresa bat dago. Ze azkenean elkarte batek sortu zuen gureak, baina SEA bat sortu zuen, arau batzukin, irabaziak ez banatzeko, baina SEA bat, eta momentu hartan inongo lege eta laguntzari gabe gainera, ausardia handiarekin, komunitatik aterata. Eta gero enpresa baten, ikusteko pixkat nola, enpresa baten pausoak eman ditun, hasiera-hasieratik kontseilari bezala Gipuzkoako industrial batzuk sartu ziren, desgaitasunarekin zerikusirik ez zutenak, beraien fabrikan egiten zuten berdina egitera etortzen ziren gureakea. Honek ekarri zuen hasiera-hasieratik kudeaketa enpresa, kudeaketa profesionalizatu bat izatea, eta horrek atzetik dakarren kultura guztia, ez? Lehenengo helburua izan zen 14 tailer izatea Gipuzkoan, honek ere asko esaten du, ez zen fabrika ahalik eta inbertsioa handiko eta kompetitiboena izatea, baizik helburu sozialari erantzunez, 14 eskola zeuden eskualde guztietan, 14 tailer egotea zen lehenengo helburua, gero etorri zen dibertsifikazioa zerbitzutara, merkatua ematen jundan pausoi jarraituz, ez? Azkeneko, gero etorri zen lanaren kalitatea eta prestakuntzari eta impulso handi bat ematea, eta gero nazioartekotzea, apostu teknologikoa, inbertsioak, arlo industrialean, eta momentu honetan, eta esan ez, zein da gureaken helburua, guk esaten dago, gureaken 6.000 geha mantentzea bakarrila, enpresa bezala mantentzea nahikoa, baina hortik haratago beste helburu bat jartzekotan, gu momentu honetan gaude inklusioa eta Gipuzkoarekin. Guk esaten dago, gureaken ezagutza handia dago, gureaken egiteko modu bat badago, badakigu nola laneratzea eraman, beste entorno batzuetara ere, eta orduan guk uste dugu gureaken daukan ezagutza horrekin Gipuzkoan beste enpresa, erakunde eta ingurune batzuetan haziak jartzen hastea baita ere inklusioa gureaketik asko zaratago, badago, baina esanet asko zaratago joan dadin, hori izango litzateke gure helburua momentu honetan partekatzeko, ez? Elkarlan, enpresa mundutik eta negozio mundutik helburu asko daude, baina esanet talde bezala helburu bat jartzekotan eta gaurkoarekin erlazionatuta hori izango litzateke. Eta gero ze balio dauden gureaken, konpromesoa atera da, dago gizartearekiko konpromesoa, gero dago misio edo xede partekatuaren indarra enpresa barruan, gero aterako da gai hau gehiago, baina horrek indarra handia ematen digu guri. Gero baita ere guk gertutasuna, eskualde guztietan egoteak eta Gipuzkoa guztia nolabait kubritzeak, lehiakortasunean sartuta gaude, gu ere, igual ezagutzen ez diran datu batzu, baina esateagatik, badiez arlo industrialean 12% bakarrik fakturatzen da Euskadin. Oso naziartekotuta, esportazioa, beste dozein enpresa bezala ez. Eta gero berrikuntza hasieratik egondan ausardia hori, batez ere, reflejatuko nuke izan dela beti berrasmatzen egoteko kultura bat dagoela txertatuta organizazioan, ez? Eta horrek garamatza denbora guztian komunitatea edo gizartearen eta pertsonen beharrei lotuta gauza berriak bilatzen eta martxan jartzen. Hortik hasiko naiz. Sarrera honegatik, Earitz zurekin jarraituko dugu? Bai, egunon eta mila esker, miren eta gaurko jarduneliko antolatzaile guztiei, pixat eztabaida honetan ere, kooperatiben begirada edo txertatzeatik, ez? Pixate hori kontutan ukitzatik. Eta, esan bezala, lanki ikertegitik nator, lanki ikertegia kooperatibismoaren ikertegia gera, Mondragon Unibertsitatean, duela 25 urte sortuak. Eta ordutik, kooperatibei pixkat, beraien proiektu sozioenpresariala, beraien eredu kooperatiboa bizi berritzeko ikerketa aplikatu eta formakuntzetan gabiltza. Mondragon Unibertsitate bezala, Mondragoneko kide gera ere bai, gaur egun Mondragonen 80 kooperatiba inguru gaude saretuta, denera 70.000 langile egiten dugu lan, bertako kooperatibetan, eta azkeneko urtean fakturazioa dagokionez, 11.000 milioiko fakturazioa gelditu zen,
Eta igual ezagunak diren enpresa industrialez aparte, baude baita zentro teknologikoak eta unibertsitate bat eta bertan, ez? Ez dakit, laburrian balioi dagokionez, ni uste bintzat 3 balio, ez? Jarriko nituzke mahai gainean. Lehenengoak, kooperatibetan lanaren buru jabetza dagoela proiektuaren erdigunean. Kooperatibetan langileen parte hartze integrala ematen da, langileen parte hartzea bai jabetzan, bai emaitzetan eta baita kudeaketan. Bigarren balioa, esango nuke, elkartasunarena edo elkartasunaren balioa, ez? Planu ezberdinetan eta maila ezberdinetan, bai kooperatiba barruan, bai kooperatiben artean eta baita komunitatearekin edo gizartearekin. Eta hirugarrena, pixate, Jon Ander bezala, erantzunkidetasunaren edo erantzunkizunaren balioa, ez? Mondragonen baude balioak eta idatzita eta printzipioa, izango litzateke, gizarte eraldaketa printzipio horretan, ezur mamitzen den beste balioa. Eta pixate, sarrera honetan, oraino. Esker, Aritz eta Joseba, zurekin txiko dugu. Kaixo, egunon, eta eskarrik asko, bere. Pixka nundi gatozen, esplikatzeko, Orbinox 60ko hamarkadan sortzen da, Tolosan enpresa txiki bat bezala, papergintzaren inguruan, 70, 80ko hamarkadetan pixka bat mundura irekitzen da, eta 80ko hamarkadan krisi oso fuerte baten ondoren, estrategi bat hartzen dugu, eta gure nitxo merkatuan munduan zehar ahalegina egin, han sendo egoteko. Eta, ondo atera zaigu, pentsatzen dut. Ordutik, 60 pertsonak ginen, anoetan, eta azken 30 urte hauetan munduan zehar 700 pertsonak ega, baina Gipuzkoan 230. Globalizazio horrek ere herrialdean sortu du lana, ez? Eta, fabrika pare bat ditugu Indian, Txinan eta Ameriketan, baina fabrika nagusia oraindik anoetan eta produktu berezi guztiak hemen egiten ditugu. Industria askotarako. Gure helburu bezala, gure proiektua indartzea da, baina 3 zutabe nagusitan oinarrituta. Lehenengo pertsonak eta ingurunea, erdian daude, gero bezeroei soluzio rentagarriak edo eman, eta merkatuak ulertu ondo adaptatzeko eta horrela jarraitzeko, bestele gure, historia horrela eramaten, ez? Eta balio printzipalak bezala guk esaten dugu gure nola egin nahi ditugun gauzak etxean edo nolakoak deitzen digun horiek eta dira errespetua gure harremanetan eta kanpokoekin ditugun harremanetan erantzukizuna berdin gure lanarekin, kanpokoekin, talde lana beharrezkoa eta jarrera positiboa ere. Hainbeste lehen esaten zu norbaitek, hainbeste ordu pasatzen ditugu lanean, gaina haserre daude, askoz astunago egiten da. Jarrera positibo hori oso garrantzitsua dela guretzat pentsatzen dugu, eta ahalegina egiten dugu, 4 horietan aurrera jarraitzeko. Esker, aurkezpen hauengatik, eta pixka bat inguruan nola antolatu dugun ulertzeko, 2 kontzeptu horien bueltan, komunitatea, lehiakortasuna komunitatea, 2 begirada landu nahi izan ditugu. Izan ere, hipotesi baten inguruan ari gera, 2 kontzeptu edo errealitate hauen arteko harreman sano bat onuragarria dela Gipuzkoarentzat, eta harreman sano hori aurkitu nahi dugula, lehiakortasuna eta komunitatearen artean. Eta horretarako 2 aldetatik begiratu dugu errealitate hori, eta alde batetik ulertu nahi dugu komunitateak ze ekarpen egiten dion lehiakortasunari, eta bestetik lehiakortasunak ze ekarpen egin dezaioken komunitateari.
Eta hori landu ahal izateko, galdera batzuk proposatu genizkien, buelta batzuk emanda etor zitezen aurkezpen hori egiteko. Orduan nik irakurriko dizkizuet galderak zein diren, eta gero banan erantzun beharrik ez dago, baina nahi dezuen aritik tira zuen erantzuna pixka bat aurkezteko. Hasiko gera beraz, zentzu komunitarioaren ekarpena enpresan eta lehiakortasunean, eta horretarako proposatu genizkien galderak izan dira, zer nolako papera izan du zentzu komunitarioak edo konpromiso kolektiboak zuren erakundearen historian eta bilakaeran, zein modutan laguntzen du zentzu komunitario sendo batek enpresaren lehiakortasunean, eta zer mekanismo edo praktika zehatz dituzu enpresan konpromiso kolektiboa bultzatzeko indartzeko. Esan moduan, ez dago denei banan erantzun beharrik, jaso nahi dezuenetik, Jon Ander berriro zurekin hasiko gara. Bale, gurean ikusten nahiko erresa dela ulertzen, berez atzegik sortuzun gureak, familia elkarte batek, eta gaur egun ere kontseiluan sozio nagusia da. Baina hortaz gain, gero esplikatuko duan sare lanangatik, elkartegintza hain garrantzitsua izan da, ni gogoratzen naiz ALC-ek Agirre Lehendakari Zenterrek bain dela 8-9 urte egintzun ikerketa batean gureaken kasua ere analizatu zutela, eta orduan zergatik 50-60ko hamarkadan eman ziren gauza guztiak Gipuzkoan, kooperatibak, gureak sortu zen, sukaldaritzan eman zen aldaketa, ikastolak, unibertsitateak hemen, hain herrialde txiki batean, Eta horren atzean, bereiek esaten zuten I gehi B-ari, gehi K kultura, atzetiz egon kultura atzegola, auzolana eta bestelakoak. Eta guretzako ere hori oso garrantzitsua da. Atzo, edo eren egun behiratu nun, Euskadiko erregistroan, elkarten erregistroan, Gipuzkoan 8.700 daude. Ez daki denak aktiboan dauden, 8.700, 100 biztanleko bat elkarteak, horrek esaten du ze kapital dagoen da ze mugimendu dagoen atzetik. Eta horrek eramaten gaitugu ere, atzegik sortu izan da ere, funtzionamentuan sarelan oso garrantzitsu batean lan egitea. Gu gaude desgaitasuna ordezkatzen duten beste elkarteekin ere harremanean, baina gaude Gipuzkoa guztiko eskola eta ikastola guztiekin harremanetan, beraien gela berezietan dauden ikasleak handik ateratzen diranerako nola bideratu eta orientazioa egiten, gu gaude harremanetan lanbide eta laneko estrukturekin, gaude harremanetan osakidetza eta osasun mentaleko zentro guztiekin protokoloen bidez, administrazio publikoarekin, udaletxetako zerbitzu sozialekin, enpresekin, noski, klasterrak dirala, orduan, tokatzen da guzti horiekin batea lan egitea, gure aktibitatea eta daukagun xedeari aurre eginez lan egiteko, Eta gero, esaten zuen baita ere, eta nola txertatzen dugu hori barruan, guk misio eta ikuspegi hori eukita, guk egiten duguna da, momentuero proiektuak eta estrategiak bota barrura, jendea horren inguruan lerrokatzeko. Orduan, jendea lerrokatzen badezu eta ikusten baldin badu bide hori, lortzen dezu galdera asko egin beharrik ez egotea, ulertzen da, noragoa zen, gauzak asko esplikatzen denbora galdu beharrik ez, baina gainera lortzen duzu barruan askoz eraginkorragoak izaten eta dituzun errekurtsoetan eta zuzen juten, Eta horrek zuzenean enpresaren lehiakortasunera zaramatza baita ere, aldi berean. Eta horren adibidez zela, ez jarriko nuke, gu beti gaude beste enpresa guztiak bezala, gaude merkatuko presiopean. Baina, adibidez, jartzen duzu proiektu bat, guk azken aldian, esan dudan, Gipuzkoan inklusioa lantzea lehen aipatu dudan bezala, barruan ere egiten dugu, eta daukagu proiektu bat, xedean bat esaten dioguna, ez da, nola gureakeko 5.000, desgaitasuna dituzten 5.000 pertsonek euki ibilbide profesional pertsonal bat, bakoitzak. Horretarako gure struktura egitura tekniko guztiak jarri behar izan ditugu, hortara bideratuta baita ere, formatu, lan egiteko modua, erramientak eman, eta estrategia horiek egiten dute egunerokoan momentuero presente eukitzea, merkatuko presioa dator, baina gu honetan gaude. Eta hori gogorarazi momentuero eta jendea horrera bueltan ekarriarazi. Bestela merkatuari uzten badiozu bere tentsiora eramaten, bukatzen duzu arek eramaten zaitun tokian. Hori adibidez, dela. Mila esker, ari gera beraz ideiak ikusten, baina baita tresna eta estrategia konkretuak, lotura horiek gauzatu ahal izateko. Eta Aritz, ez dakit, zure hausnarketa gai honen inguruan?
Bai, nire pixat, ateratzen zitzaidan, hausnarketa zen, eztabaida guztian pixat kokatzeko, norbait ere, gure oinarritara o sustraitara jutia, pixat, aurrera begirakori irudikatzen laguntzeko, ez? Eta horretan, pixkat, kooperatibak eta pixat, arrasateko kooperatiba esperientzia sortzen denean, zergatik sortzen den eta pixat nola sortzen den, ez? Eta hor bai, garai hortako baita, enpresa ulertzeko moduak, arizmendiarretak pixate buruan zeukana eta praktikan jarrizunak, oso baliagarri izan daitekela etorkizuna, bai gaur egungo ahora begira eta etorkizuna irudikatzeko, ez? Eta oso argi dago, kooperatibak ez direla sortzen bakarrik aberastasuna sortzeko helburu batekin, ez? Kooperatibak tresna bat dira, pixat komunitatearen eta garai hortako gizartearen pixat garapenerako, ez? Eta hortik irudikatzen dira eta hortik sortzen dira, ez? Berak oso garbi zeukan garaiko, iturri pertsonalismoaren iturri filosofikotan oinarrituta, proiektu hauetan pertsona ardatz egon bartzutela, eta pixat pertsonen garapenerako aitzaki testu ingurua izango zela enpresa hauek, pertsonak eraldatuz baita, norbaiteko ingurunea eraldatzeko bokazio horrekin, ez? Eta pixkat, hortik sortzen dira kooperatibak, ez? Horrekin batera, abian jarriko da enpresa egiteko beste modu bat, ez? Pixat, enpresa komunitario logika hortan jungo dena, eta izango dituna, barrura begira, pertsonen garapen eta pertsonen pixkate garapenerako helburuak eta komunitateari begira baita helburua izango duna baitere enpresek komunitatea daukaten funtziori aldatzea, eta pixkat garapenerako motore edo komunitatean garapenerako motore bilakatzea. Berak, hola gaina, kooperatiba baino gehiago berak lan komunitate deitzen zuen, enpresak eta horrela irudikatzen zuen. Eta orduan, kooperatibak eta lehen enpresa industrialak martxan jartzen direnekin batera, interesgarria ikustea baita nola sortzen diren bestelako egitura komunitario batzuk, ez? Aukera berdintasunaren bidetik hezkuntzaren garapen bat ematen da, eta kooperatibak inplikatzen dira guztiz garaiko hezkuntza sistema berrian, esan ezagun, gaur egun, debagoienan dagoen hezkuntza kooperatiboa da izan daitekena, unibertsitatea, Arizmendi ikastola eta bar. Kooperatibak ere inplikatuko dira finantziazio sistema horretan, eta hortik sortuko da kaja laborala, eta modu komunitario baten ulertuko da baita enpresen finantziazioa, ez? Lehenengo kooperatibak sortzeko gehiago atez-ate juntziran, eta sortu zuten herritarren finantziazioa enpresa berriak sortzeko, hori gero aldatu egiten da, eta pixat eraldatzen, eta pixat kaja laboralera pivotatzen, eta kaja laboralak hartzen du pixat finantziazio komunitarioa artikulatzeko funtzioa. Era berean sortzen da baita babes sozialerako beste egitura bat, gero lagunaro izango dena, eta langileen babesa bermatuko duna. Eta horrela sortzen doa, esan dezago, horako matrize edo egiturako komunitario bat, eta denen artean horako harreman bidirekzionala dagoen, ez? Kooperatibak konprometitzen dira komunitatean garapenera, bestak beste, emaitze zati bat komunitatera bideratuz, beraien kooperatibak ere beren burua irudikatuz komunitatean garapenarako tresna bezala, eta komunitatea ere bagolako beste zentzuko harremana, ez? Eta pixat hori da, azkenean guk zentzu horretan, pixat, irudikatzen dugu eta oso garbi ikusten dugu Euskal Herrian oroar eta arrasaten kooperatibismo ulertzeko moduan komunitatea berezko dimentsio bat dela, ez? Nazioarteko aliantza kooperatibak definitzen du kooperatiba batez bi dimentsioen oreka bezala, ez? Aldetik alde enpresariala edo egitura aktibitate enpresariala, eta bestaletik pertsonen bateratze moduan. Aliantza kooperatiba hori da definizioa. Guk uste dugu hirugarren dimensio bat dagoela argi eta garbi, eta dimensio komunitario hori, ez? Eta kooperatibak ulertzen dira hiru dimensio horien nolabaiteko elkarrekintzan eta oreka batean.
Mila esker, enpresa zari gara, baino eraldaketa prozesu honetan lotu dizkiguzu pertsona, enpresa eta ingurunea, eta eraldaketa hori guztiona elkar eraginean dela, eta, bueno, txanda hau amaitzeko, Joseba? Bai, nik uste dut, zentzu komunitario horrek maila desberdin dituela, ez? Eta, kasu honetan, enpresa bakoitzak ere bere komunitatea du eta bere zentzu komunitario hori behar du. Eta argi dago, horrek asko laguntzen duela edo lagundu dezakela, arazutatik ateratzen edo aurrera joaten. Gainera, gauzak elkarrekin eginda eta helburu partekatu batekin askoz ateratzen dira, hori argi dago. Baina, honi pixka bat, buelta batzuk eman da, ez dakit ez dago nor zirkulo bizioso edo antzeko zerbait ez. Alde batetik, esan dugun bezala, zentzu komunitario horrek asko laguntzen du. Bestalde, enpresa bat, kasu honetan, enpresetan. Eta enpresaren lehiakortasuna gizarte honetan garrantzitsua da. Ez dakit, zerbitzu publiko batzuk izateko, pertsonen garapena izateko, baina gizartea daraman bideak badirudi gero eta individualismo gehiago, kompromiso pixka falta, lanaren aurreko jarrera hori aldatzen ari da. Onerako edo okerrako hori ez dut juzgatzen, baina hori horrela da. Eta enpresen mailan alde batetik ikusten dugu, ze ondo dijoazen gauzak Gipuzkoan, baina beste alde Gipuzkoan dugu absentismo altuena, gatazka gehienak, eta ez dakit hor ez dan pixka bat gurpil hori puskatzen. Ez dakit behar bada pixka bat tristea da, baina azkenen zentzu komunitario hori indartzen da egoera txarretan, eta ongizatea eta zentzu komunitarioa pixka kontrakoak izan daitezke, hor dago nik usten dut kakoa eta ia nola euska dezakegun eta datu horiek aurrera jarrai dezaten, ez? Mila esker, Joseba, maigainan jartzen dizkiguzu zentzu komunitario horren garapenean ditugun erronka, zailtasun, arantzak, baditugulako, eta ni gonbidapen bat egin nahi dizuet. Beste bi tanda genituen, batean berriro harreman honi begiratu behar genio, baina oraingoan ikusiaz lehiakortasunak ze ekarpen egiten duen, eta gero daukagu pixka bat etorkizunari begirada bat. Eta denborak ikusita proposatuko dizuet, lehiakortasuna komunitatearen zerbitzura edo eskatu dizuegun hausnarketa horretan, batzutan esaten duten bezala titular bat, erronda azkar bat egingo dugu, eta gero minutu batzuk pixka bat etorkizunera begiratzeko. Orduan, zaki Jon Ander esan behartzen nuena biru esalditan, hau nolabait jasoko dugu eta pasako gera aurrengo gaira. Bale, saiatuko naiz. Gureaken esaten dugu guk nola ekarri lehiakortasuna, eta komunitatearen zerbitzura. Esaten dugu plan estrategikorik ez daukagula, esaten dugu ez daukagu. Oain egia da urtero, hildo estrategiko batzu markatzen ditugula, nola txertatu urteroko planetan. Hildo estrategikoietan, dijoaz merkatuko eta gida batzuk, baina dijoaz baita ere, entzuketa aktiboa dago, bai merkatuan, bai gizartean edo zegertatzen arian, eta bai barruko pertsonei. Eta guzti hortatik atera eta gurea dala ikusten duguna, sartzen dugu hildo dogietan. Orduan da plan estrategiko dinamiko bat eukitzea bezala. Eta hori da gure modua, hori erdigunean jarri eta eramateko. Gero, horrekin, ari geha nolabait erakusten, aritzek lehen esaten zuna, enpresa egiteko modu bat, edo beste modu bat ere badagola, gureak 50 urte aurten eta erakutsi du nik uste sendotasunez egin daitekela, gizarte ekonomia guztia ari da hori erakusten egunero, eta egia da horrek kriston tentsioak sortzen ditula, azkenean, kate bat bezala imaginatzen badezu, eta gureak baldin bada kate hortako maila bat, esaten duzu, merkatua dago alde batetik eskatzen fleksibilitate gehiago, talentua, inbertsioak, tabar eta bar,
Eta bestaldetik daude pertsonak, esaten, desgaitasuna dituzten pertsonak ere, ni bezala, edo beste edozein bezala, bereien nahi dituzte lan hobeak, baldintza hobeekin, albada asteburuan lanin gabe, eta esatezu, nola uztertze ditu, biten txioiei eutsi egin bertzaile, ez, eta hori da erakusten ari gana egiteko modu bezala. Azkenean, guk esaten dugu, korrontearen kontra jutea dela pixkat, merkatuan, baina, azkenean zuk helburuak jartzen badituzu toki batean, eta fokoa jartzen badizu toki batean, foko horrek eramaten du egunerokoa bide hortatik jutea nolabait, ez? Eta hori da gure ekartzeko modua. Eta Josebak esaten zuena, oso interesgarria da, esaten duena zentzu komunitario hori ondo gaizki ikusita, nola tensionatzen den momentu batzutan, egia da, Gipuzkoa lehen esan dudan bezala 8.000 eta piko elkarte, Gipuzkoa oso exigentea da eskubideak eskatzeko, konstruitzeko eta exigitzeko, bietarako. Esan dugu beraz, elkar elikatzen dutela, baina tensioan dauden bi kontzeptu, bi errealitate dira. Aritz? Bale, labur, nuztute klabe bat azpimarratu beharko nuke, nuztute izan daitekela, zentzu komunitario balioen instituzionalizazioaren garrantzia. Pixkat azkenean guzti hauetan gero, konpromisoak pixkat egikaritzia eta horiek instituzionalizatzea, ez? Nuzute, arrazetoko kooperatibetan, Mondragonen, garaia Euskal Herrian, esan duzu, 70. marka ondo, 80. marka ere oso aldaketa sakonak eman ziren, gauza asko mugitu ziren, eta ordutik ja, MCC sortzen den garai horretan, instituzionalizatzen da kooperatiben eta pixkat elkartasun hori, eta bi norabidetan, bata, esan duzu, krisi garaietan, kohesio eta babes sistema moduan, baina ez hori bakarri, baizik eta baita, garai honetan, edapenerako filosofia batekin ere, kooperatiben arteko elkartasun edo hori ere instituzionalizatzea eta egikaritzea, ez da netzate hori. Guzti honetan bere garrantzia badula horrik gero, nobait aterrizatzea eta lur hartzea, ez gelditzeko, beste esfera batzutan. Mila esker, lur hartzearen edo instituzionalizatzearen garrantzia, eta izteko, Joseba? Nik usten dut, enpresek, eraguztietako enpresek, komunitateen zerbitzuan, garrantzia dutela. Beren lehiakortasuna eta enpresaren martxa honaren arabera, lanpostuak sortu, mantendu, eren zergak ordaindu, eta horrek badu komunitatearen gain zer ikusi asko, ez? Hortik aparte, gure kasuan eta kasu askoetan beste, ez dakit, erakundeak edo bai kirol munduan, kultur munduan edo sozial munduan babesten ditugu, eta nik uste dut hori baita praktika ona dela eta aurrera jarraitzeko, ez? Eta galdera garrantzitsu bat zegoen, listan gu enpresa oso globalizatua izan da, nola zan, eskala globala eta erantzukizun lokala, ez dakit guk eskala globalan erantzukizun globala ere badegu, ez? Han ere pertsona ditugu eta hango pertsonek ere laguntzen dute, elkarlan hori ez da lokala bakarrik globala da eta munduan zehar ere erantzukizun hori badegu, ez? Mila esker eta izteko eskatu dugu pixka bat, hausnarketa bat, etorkizunera begira. Nik uste dut, etorkizuneko begirada eta erronkak uztartzen genituen. Nik uste dut, erronka batzuk, hasi direla ateratzen, zuen azken hitzartzetan, baina ze partekatu nahiko zenukete, aurrera begira, etorkizunera begira, zer ikusten dezue, zein da zuen hausnarketa. Erronkak beti asko dira. Bat, nik uste dut enpresa guztiena dela, lehiakortasuna eta inguruko egoerara nola egokitzen jarraitu. Malgutasuna handiz, ekipoak prestatu zortarako, asko entzunez, eta egokitzapen hori oso azkardi joalako dena, eta egokitzen jarraitu behar dalako, ez? Gero guk, etxetik hasita, daukagu erronka bat dela misioa nola mantentzen jarraitu, generazio berriak beraien balioekin datozenean, eta jende berria sartzen danean, eta lerrokatze hori nola mantendu. Hori, goazen abiaduratan, geroz eta zailagoa da mantentzea baita ere, eta hori ere erronka bada.
Hortaz gain lehen hitz egin dudan inklusioarenan, guretzako klabe bat da, inklusioaz hitz egiten denean, ze badago momentu batzutan gaur egun, eta oso garrantzitsua da, eta ez diote zeaket du nahi, baino inmigrazioarena, kriston hor dagoen elefantea ez. Eta badirudi desgaitasuna, nola gureak dagoen, ez duzu, gureak eta zaratago Gipuzkoak inklusioan asko dauka egiteko, inmigrazioa eta beste kolektibo batzukin ere bai baindik, eta horre erronka dago. Gero, guk esaten dugu misioa nola, sarelana indartzea lehen hitz egin dudana, hori beti izango da klabea, elkarlanean nola egin lan gehiago, baina guretzako beste erronka potente bada misio nola proiektatu etorkizunera, ez? Esaten danean inorratzera ez utzi, laneratzea eta gizarteratzea lantzen jarraitu, esaten dugu, baina etorkizunean ze izango da inorratzean ez uztea. Ze lehen aipatu da baita ere, lanaren balioa ere aldatzen di joala, generazio berrietan, orduan, ja eskatzen danean ni inklusioa dagoela edo sentitzeko edo pertsibitzeko edo zer eskatzen dut. Hor ere misioaren egokitzapen bat etorriko da etorkizunea eta ulertzea zer dan misio hori aplikatzea ez. Gero guk gureaketik ikusten dugu baita ere gai sozialetan eta badagola kanpoko intrusismo bat, ez? Enpresa global batzuk honea etortzen ari diranak beste baldintza batzutan eta zentzu komunitarioa asko begiratzen ez dutenak. Eta horren inguruan ere badago erronka bat denok elkarlanean nola hori pixka zaindu, ez? Hemengoa zaindu nahi baldin badegu, baita ere pixkat kanpokoarekiko nola lan egin edo denon artean, igual pixka begiratu beharko gendukela. Eta gero nik badaukat hau igual pertsonalagoa da, baina gureakekin oso lotua dago, niretzako dago gizartearen osasun mentala nola zainduko dugun etorkizunea begira. Lan komunitario edo aspektu komunitario hontan jarraitu nahi badegu hortarako lehenengo pertsonak ondo egon behar dute. Eta naiz aritz egiten patologia daukatenak, ia edo nor, ez? Eta orduan pertsonak ondo dauden neurrian disponible daude gero komunitatearentzako eta beste erronka batzuei ere aurre egiteko. Eta hori ere nik uste erronka beste elefante badala hor hitz egiten ez dugun. Gero ez da gehiago hitz egiten da, baina hendik ez hain beste. Mila esker, Jon Ander, erronka ugari, mai gainean eta aritz. Gehituko ditut, beste batzu baita. Bat igual, Joseak aipatu nalen, ez? Testuinguru globalean ere komunitate zentzu hau berrazmatzeko ariketa hori ez, erronka hori ez. Asko gartu dira, orokorrean Gipuzkoako enpresak, kooperatibak eta bar, nazioartean ja pixate joku zelaia guztiz aldatu da, eta pixat nola egin, mantenduz gure sustraiak eta oinarriak, garai berrietan egokitzeko. Eta pixat, bi norabideetan, bat, ni uste dut, bai, hemengo lurraldari begira, ez dakit, kooperatiben eta inguruko bestelako gizarte eragileen artean, erakunde publikoen artean, eta lankidetza molde berriak esperimentatuz, eta elkartasuna edo konpromiso bezalako balioak gaur egungo moldetara ekartzea, ez dakit, adibide konkretu edo hurbileko bat jartzea timai gainean, Debagoien 20-30 bueltan, Debagoien eskualdean ez, garatzen ari den, edo experimentatzen ari den lankidetza molde berriak eta horietan energia eta gogoa eta positiboki behiratzea ez, modu hortako lankidetza sareak. Eta gero beste dimentsio izango zen, hori ez, nazioartean presentzia, enpresek nazioartean dakaten presentzia gune horietan ere bai, ea nola ulertzen den, nola zentzu komunitarioaren lurrartzea nazioarteko filialetan eta enpresa globalak diren horretan zentzu horiek berrazmatzea eta ea horretan jartzea. Hori bat, gero beste erronka zuzena komunitatearekin loturakan, eta iraunkortasunarena eta jasangarritasunaren marko horretan kokatzea eta enpresa hortik egitea ere bai. Ez bakarri ja kanpotik datorren, Europatik datorren zuzentarau bat delako, baizik eta guk enpresa ulertzen dugun modu horrekin asko konektatzen dulako ere bai, ez? Eta baitere ja pixate ekonomia eta enpresaiteko beste molde berri batzuk jarri behar dire martxan, ikusita, zeintzu diran
inguru giroari sortzen dizkigun ordainak, ez? Eta gero, beste azkeneko erronka bat, izango zen, pixate, Estefan Goizetik eta zu Jonan Derrek aipatu zuen, balioak etengabeari aldatzen, generazio gazteak beste balio batzukin datoz, eta hortan ere, saiatzia asmatzen, zer da elkartasuna, zer da konpromisua, gaur egungo belaunaldiekin, eta pixkate guzti horretan asmatzen saiatzea. Bai. Jonan Derrek aipatzen zenigun misioa eta berrikustea, zuk joku zelaia aldatzen ari zaigula, sakoneko eraldaketez ari garela dirudi, mahai gainean jartzen dituzuen erronkeen arabera, eta aipatu duzue baita ere, kanpotik datozen enpresen eragina, zuk ere nazioartekoa eta tokikoa, eta horren loturetan definitzen dela, baita ere komunitarioa, eta honen bueltan, Joseba, zurekin itxiko dugu, zure hausnarketarekin. Nik maila guztietako komunitateetan erronka nagusia konfiantza sortzea da. Hori gabe ezin dugu aurrera joan. Hori, ez dakit, informazio, komunikazio bidez, parte hartze, gehiago parte hartze bidez. Eta hori, bai, enpresetan, gure enprese guztietan, proiektu partekatuak lortu, langileen, ez dakit, parte hartze hori pixka bat garatu, enpresen arteko harremanak landu, eta baita, behar bada, eztabaida honetan, niri hasieratik falta zitzaidan, eta baita Estefan Garelik gaur esan duena, zerbitzu publikoak oso garrantzitsuak dira. Hori da, goi mailako komunitatean nahi badezu ez, herrialde mailan, eta hori da nik usten dut erronka nagusia. Azkenean, den hori asko kostatzen zaizkigu zerbitzu horiek, eta kalitateko zerbitzu behar ditugu, ez dakit, eraginkorrak, eta, hasidan bezala, Estefan Garelik esan duen bezala, arrakasta kasuetan ikusten da, nola administrazio arin eta eraginkor bat da denominadorea, ez? Lean and efficient esan du. Hori da, erronka eta Gipuzko mailan, Gipuzkoarrak ados jartzea, hori erronka handia. Ez dugu historiara bakarri joango, baina ez da herrialde errezena denok ados jartzeko. Izten dugu pixka bat, esanaz, erronkak denonak direla, enpresaz, ari gera, komunitatea, administrazio publikoa, aipatzen da. Beraz, denon erronka honen inguruan, minututxo batzuk dauzkagu, galderetara irekitzeko. Zakit norbaitek, ekarpenen bat, galdera izan daiteke, ekarpena izan daiteke, hausnarketa bat, baian. Hirui, momentu batian, esan duzue, zergatik ari garen horretan. Eta ordu, ni nola, oraindik ez dut astu diputazioan ere izan nintzela, orduan, nik galdetuko nuke, eta nik izango nuke gure buruari administrazio bezala, gutxitan esaten daula zergatik. Nik gogoan dut, aritz kanpandegiren lankide batek, Jon Aldazabal, irakasleak, artikulu batean aipatzezula, 19. garren mendeko enpresetatik gaur egun bizirik bakarrik jarritzen dutela 51, eta estatu mailan, eta totalian 3 milioi dira. Eta berriz, administrazio publikoak dana jarritzen dute. Orduan, horrek markatzen du eta beharra eguneratzeko, ezin da inertzian sartu. Eta orduan, ni uste dut, gure buruari askotan nien beharko geniokeela galdera hori ez da, zergatik ari garen. Hain zuzen ere erantzuna izan daiteke hauetako jardunaldi bat, eta hori arte islariek hori azpimarratu dute. Baina uste dut hori pinta berriro, eta gaina lotxari gabe bestela ikusten dugu diskursoak, bai politikoak, bai administrazioa, desagertuko balitz, haizeak hortik dihoazte, eta askok
hortan hori defendatzen dute, eta uste gaurkoan kontrako ikusten egela. Mila esker. Ez dakit, maikidetakoren batek, hausnarketaren bat gehitu nahi duen, edo gelan beste norbaitek, ekarpenen bat egin, edo galderarik. Besterik ez badago, hurrengo atalera pasako gainateke. Oso ondo.